Abenduaren 21ean estreinatu zen Euskal Herriko zine aretoetan dantza filma. Euskal dantzan oinarrituta, Telmo Esnal zinemagileak, Koldobika Jauregi artista plastikoarekin eta Juan Antonio Urbeltz folklore ikertzailearekin elkarlanean sortu duen lana da. Film honetan 250 dantzari baino gehiago hartu dute parte. Gari Otamendi dantzaria filmeko protagonistetako bada. Pelikulako hainbat dantzetan buruzagi papera egiten du. Abenduan 21ean Santo Tomas egunean estrenatu zanetik, jende dexente asko ere esango nuke ari dela ikusten, eta oraindik aretotan egotea seinale ona da. Donostin nik dakiela areto txikatean hasi zen eta gero Prinzipen ere ari dira ematen, itxura batean aretoak bete itentzialako, orduan harrera oso ona izan du eta gu oso pozik, puntu batean harrituta ere esango nuke, ez gaudelako dituta horrelako oihartzuna izatea, eta pozik. Zinema munduan dabiltzanek igual espero zezaketen bai ala ez, baina ni behintzat dantzari modun alegia nahiko baztertuta egoten den kultur jardura batian dabilen bat izan da, harritu behintzat egin hau zen normalean kosta egiten da jendia dantza ikustea eramatea. Duela 15 urte, Telmo Esnal etorri zen argia taldera, bera zinema gintzan hasi aurretik dantzaria izan zen, eta argia taldearen ikuskizunetan parte hartu zuen, eta komentatu zigun pelikula bat egiteko asmoa zeukala dantzatua, eta egitekotan gurekin egin nahi zula. Orduan, argia dantzataldeko kide naizen neurrian, aukera hau aprobetxatzeko aukera eukiet. Protagonista hitz horrek ez dakite errespetua edo ematen dian, nahi gustatzen zaite edo azpimarratu nahi dut, garrantzitsuena taldea kolektiboa dela, azken batean dantzariak belaunaldika eta taldean aritzen geha, eta era berean egia da, dexente agertzen naiz, daukate presentzia nabarmen bat, horrekin eskertuta nago, privilegiatua sentitzen naiz, baina bai nahi nuke, igual pantailan nik batzutan bakarrik irudikatzen duten hori belaunaldi oso bat irudikatzea. Azken batean 20-25 urte daramatzagunak Urbeltzen ikerketen barruan egin dituen ikuskizunetan sormen lanetan, kultura tradizionalaren ondarea berritzen eta osatzen, eta hori nahiko nuke gelditzea. Koordinazioa bereziki izan du konplikatua. Kontuan hartu behar da, zinema munduko jendea ohituta dagoela rodajeak segidan egiten, 6-7 astetan, baina hemen ezinezkoa zen gu ez gera profesionalki dantzara dedikatzen, pelikulan bat bera ere esango nuke ez dagoela, eta horrek eskatzen zuen asteburutan edo oporralditan lan egitea. Eta horri gehitu behar zaio, pelikulak berak daukan narrazio eta egituragatik nun urtaroak agertzen dian eta garrantziei berezia duten, lokalizaziotan ere zintzala edozein momentutan grabatu. Orduan kalendarioa eta amaterrak elkartuta nahiko komplikatu izan da, eta hortara dedikatzen aritu da gure dantzataldeko dantzamaizu bat ordu dexente sartzen. Urbeltzekin bizi guztia daramat dantzan, orduan alde hortatik guk egin dugun lanketa izan da Urbeltzen ikuskizunetan holtzarako egin ditugun koreografiak, nolabait esateko egokitu ditugu, batzuk ere sortu zinemaren arauen barruan aritzeko. Azken batean holtza batek, hemen garbi ikusten den moduan aurre badauka eta publiko bat dago, zineman ordea kamera nahi dan tokian jarri daiteke eta esaterako sarrera irteerak ez egin behar, hori zinema lenguaje bitartez egiten da. Guk egin duguna izan du da, urtetan landu dugun hori egokitzea. Orduan, oso pozik eta aipatzen nuen privilegio horren barruan, bizi guztian lanketa hortan aritu ondoren bai Urbeltzekin eta iazko martxoan hiltzan bere emazte, Marian Arregirekin
hori guztia erakutsi ahal izatea pozgarria da. Azkenean gu aritu ginen, aritzen geha eta ariko geha elkarlanean, honek ez daka bukaerek momentuz. Dantza hizkuntza bada, lenguaje bada, adierazteko modu bat, bai individualki, norbanako modun, eta dudarik gabe komunitate baten parte naizen aldetik, talde baten parte naizen aldetik, taldean harremanak sendotzeko modu oso bat eta batez ere, eta uste nuna baino berandu eskubritu eta baina disfrutatzeko bide bada. Dantza filma Bilabonako Gurea Zineman proiektatuko da urtarrilaren 26an, 7:30 eta 10:00, eta urtarrilaren 28an, iluntzeko 9:00.